Mirenagur Meabe plaza Lekitxoko Alaba Kutxun izendatuko dau udalak. Ekainen 4 Lekitxon ospatuko dan Bizkaiko nagusizen eguna aurkeztu da. Mendieta Ontziolako lanen azkan faseko lizitazioa atarako dau udalak. Lekitxoko albiztiak batzen da bezen, udaletik aldizkariza jasoko dozue egunotan zeuen etxietan. Astebururako giro atsegina eta temperatura epelak. Urtietan ziar, Lekitxon izena zabaltzea gaitxik, eta azkan hilabetietan neuki da bezen lorpenak aitortzeko asmoz, Mirenagur Meabe plaza Lekitxoko Alaba Kutxun izendatuko dau udalak. Bere izena ahosago ibili da azkan hilabetiotan. Alde batetik, poesia sari nazionala irabazi eban iaz, nola gorde errautsa kolkuan liburuagaz. Sari hau, estatuan poesigintzan emoten dan saririk garrantzitsuena da. Bestalde, aurten, Euskaltzaindiaren Euskaltzain oso izendatu dabe, ore handiko postua lortu dau. Horregaitxik guztizagaitxik, eta urtietan ziar Lekitxon izenari emondotzon familia gaitxik, Alaba Kutxun izendapena emongozako. Izendapen hau, udalak azkan hamarkadetan eindako 3. da. Emakume bateri emoten zakon lelengua. Ekainen 4 egun berezia ospatuko da Lekitxon, Bizkaiko nagusizen eguna. Jai honetan, Bizkaiza osoko nagusizen egoitza eta taldietako 1000 pertsona inguru hartuko dugu zerrezan. Adinekuak batu eta harremantzeko antolatu dan ekitaldizan. Aurrerapen moduan, aste honetan aurkezpen ekitaldiza inda Lekitxon, eta bertan ekainen 4 ikusiko dugunen inguruko azalpenak emon dira. Se han desbordado todas las expectativas, estimamos unas 800 personas de asistencia para la carpa y al final vamos a ser pues, más de 1000 seguramente. Y bueno, pues es una alegría. Izetez da egun bat, jai giruen, harremanak, elkarte ezberdinen artien harremanak sendotzeko, eurekin egon, eskaldu elkarregaz, nahi duguna da, pertsona nagusizek aktiboki parte hartu deizela. Honek urte bitxa gero, izan da kolektibo bat hor, asko sufridu da bena, gutzako uste dute egun politxa aldala izan, eurari be, erakusteko gure babesa eta gu beso zabalik hartuko uz. Garrantzi handiko eguna da hau. Hori baino gehiago, ezoiko urte honetan egondan isolamendu igoeria eta gero. Hori holan, egun hau girotzeko eta bizitzarizari Lekitxo ezagutzera emoteko, bizitza gidatuak eta herriko musika taldien kale jirak antolatu dira. Mendieta Ontziolia eraberritzeko lanen 3. faseko lanen lizitazioa atarako dau udalak. Lan honekin, Ontziolien egokitzapena amaitutzat emongo da. Gogoratu daigun, Mendieta Ontziolia Euskal Kostaldeko itsas hondarien azken alietako bat da. 20. mendien hasieran einzan, baina 80ko hamarkadien hasieratik Ontziolia ez da erabiltzen izan, eta eraikina jausteko arriskuan egonda. Azkan urtiotan egin dira zen lanen bitxartez, eraikinen egitsuria egonkortzia lortu da, eta etorkizunera begira, beste erabilera batzuk emoteko aukeria egongo da. 3. fase honetan, bestiak beste, egitsuria egonkortzeko lana amaitzuko da, espazioak egokitzuko dira, eta egurrezko itxitsurak berreraikiko dira. Azkan fase honek, 6 hilabetetako epi eukiko dau, eta lizitazioa 280.000 eurotan baloratzen da. Udaletik, Lekitxoko albiste interesgarrizenak batzen da bezen aldizkariza, zeuen etxietan hartuko dozu egunotan. Bertan, geure herritzan pasaten dirazenak eta hurrengo hilabetietan ikusiko doguzenak hurbiletik ezagutu halko dozuez. Lekitxonengo dirazen proiektuak, herritxarrentzako zerbitzuak, udako ekintzen programia, iazko kontuen balantzia
eta askoz gehiago topako dozue. Eta, nahizago badozue, udaletik aldizkaritza formatu digitalian ere lortu halko da urrengo astetik aurrera lekeitio.eus orrialdian. Jon Maia bertsolariak 30 urte betetzen ditu letragile bezala lehen kantua idatzi zuenetik, Negu Gorriak taldearen lehenbiziko bala. Elkarlanean, hainbat musika talderentzat ere idatzi ditu letrak. Gozategi, Mikel Urdangarin, Kenzazpi, Pirritxeta Porrotz, Peio Reparaz eta abar luze bat. Aitzakia horrekin, Jonek diska liburu bat argitaratu du, goi mailako musikariez osatutako talde bat sortu eta berak idatzitako kantuen bertsioak abesten ditu. Datorren ekainaren 24an ikusgarri aretoan zuzenean ikusteko aukera izango dugu. Sarrerak salgai ohiko lekuetan. Cuidado, Aita. Ahora sí. Ay, Aita, que se te va a caer. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? 5 lobitos. Amaia ama izan berri da eta aste batzuetarako gurasoen etxeratoa ama izate horretan trebatzeko. Amaiak ez dakiena da, orain ama izan arren ez diola alaba izateari inoiz utziko. 5 lobitos tuvo la loba. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Lekitxoko komertzezuetan erosten dozunean, lanpostuak sortzen laguntzen dozu. Zeure moduko bezeruari esker, gure herriak bizirik jarraitzen dau. Erosi tokiko komertzezuetan. Lekitxon bizi, herrian erosi, danok irabazi. Eguraldia. Gaur, goizian, zerua nahiko lainotuta egonda, behodeizakin eta tarteka euri langarra itxi dabe. Eguerdi inguruan odeitzia saretzen txunda eta ostartiak zabaldu dira. Bizar goizian behodeizak agertuko dira eta sirimiriza egin leike. Erdialdeko orduetan ostarte zabalak agertuko dira, baina gabaz izan leike barriro be lainotzia. Termometruak beste apur bat eingo dabe gora. Zapatuan eguzkiza nagusitzuko da, batez be eguneko bigarren partian. Izan leike goizian behodei batzuk agertzia, alandabe arratzaldian eguzkitzu geratuko da danian. Temperaturia epelaua izango da. Domekan giro eguzkitsua izango dugu urdingune zabalakin. Temperaturak antzeko balizuetan mantenduko dira. Urrengo astia giro estaliza eta esiagaz hasiko dugu. Beraz, asteburua aprobetxatu eta urrengo astera arte.